Nik etxe bat egingo dut. Lastozkoa izango da eta txirula jotzen zoriontsu izango naiz. Nik etxe bat egingo dut. Egurrezkoa izango da. Azkar amaituko dut eta biboleina joko dut. Nik etxe bat egingo dut. Arriskoa eta sendoa izango da. Horrela, otsoa ez da sartuko. Astiri jolasteko, abesteko ez da dantza egiteko. Bakarrik lan egiten daki. Lan egitea garrantzitsua da etxe sendo hau eraikitzeko. Otsoa baldin badator, ikusiko duzue zen lasai egongo naizen. Txerrikumea gara gu, ta egiten dugu, kurrin, txerrikumea. Sudurrian joko dut. Ostikada bat emango diot. Lokatzean sartuko dut. Txerrikumea gara gu, ta egiten dugu, kurrin. Zabaldu atea eta utzi sartzen. Ez, jango nauzu eta. Putz eta putz egingo dut eta zure lastozko etxea botako dut. Arraioa, oso azkarra zaretenez, alde egingo dut. Joan da! Txerrikumea gara gu, egiten dugu. Nor da? Arditxoa naiz, eta ez dakit nora joan. Zabaldu mesedez, ez utzi hemen. Ez, zu ezar ardia, otsoa baizi, eta jan egingo gaituzu. Putz eta putz egingo dut, eta egurrezko etxea botako dut. Esan izuen hori gertatuko zela, eta orain nire etxe sendoari esker, babestuta egongo zarete. Txerrikumea gara gu, ta egiten dugu, kurrin, txerrikumea.
putz eta putz egingo dut eta arrisko etxea botako dut. Txerrikumea gara gu, ta egiten dugu, kurrin, txerrikumea gara gu.